benetako apostutan handinetako bat izaten da hau, herri partetikan, orduan lehenik eta behin eskertu zuen presentzia, eta bigarrenik nola ez, herri kirolak inbarki uzten pertsona hauzik. Bueno, hasiko naiz taldi kantatzen, hasi minolen erramarra da, aurten, belarri tiraldi bat imar diegula veteran urize, 4 urte galtzen joan ta gero, aurten ez dira trebitun talde osua veteran unatetzera. Aurten etxuten da nahi behar izan galdu eta aurten indu bizkoz kombina da. Orduan, talde veteranuk edo zarrak eta gaztik izan barrein izanen dira talde xuria eta gorria. Orduan, talde xurian, koskotan, jokin, txingatan, zurine, zakotan, Diego, Ismael eta Iñaki, korrika, Makin, arpanan, Makin eta Asier, motosierran, Xuxene eta Iztori, Joxan Etxeberria iko die. Bakotxa bere puestu martutu. Eta bertzaletik, talde gorria do favorituk, koskotan, egoitz, txingatan, alazne, zakotan, ugaitz, jon eta dei, korrika, beñat, arpanin, egoitz eta mikel, motozerran, orein eta izkorin, oier kainamarez. Txapka denei eta bakotxa bere puestu gartzekin, hasiko gara. Aupa zurine, erranbarra da, nesketan txiduak 100 kilo eskuak otxin. Azte sasoia, bien eskauena. Tres alpanarik eta hasi. Erramarra du, 3 aldiz nien dugula herrikirolen txanda guztia, bai, hor paretin agertzen die bakoitzak zer egingo duen eta zen batetan. Txuriak pres, listo! Gorriak pres. Listo. Venga lei. Venga guay. Erranbarra da, modalidade desberdina badiela zakotan ere, bakotxa bere teknikakin. Dale, Juanchu! Venga yo! Venga, Makin. Erranbarra da, atzo denak arratseko 12 itxin zirela, gaurko pentsari. Pres. Venga, Beñat!
ere bai, pasatuko diela herriko gazte batzuk, boletuk saltzen, euro batin bakotxa, bale? Viaje bat Karibera, gero uste dut Bertizen parkeko entrada bat ere bai gratis, parejakin joateko, eta magra, hori uste dutela importantina, así que, hoxo. Venga, animo pizko, txalo bat goerik. Venga, oie, haupa. Haupa, Joxan. Zip. Venga, mutilla. Aupa. Erramarra da, egoitza eskolegin barne bile dela entrenatzen, oksigeno gutxiokin taola, nekia eta ez nabaitzeko, eta nabari da, badu pitera. Hau bai honen. Rendimiento contra resaca. Chinga 3, ¡apa las ne! Zurinere 3, hasi! Txalo bat ere bin eskaueri! Aupa Zurine! Arpalariak 3! Hasi! Arpanetan bi kortin barratuzte, bikote bakotxak. Norgehiagoka bizian hemen. Zakuekin pres, berde, hasi neumatikoak berotzen. White, zuk ere bai, aldatu du teknika Whitezek, badiru dienez azkarra gorrela. Presu White, aurrera! Venga, White! A ver, kambioa nola egiten duten, aurrera den, eta aurrera Ismael.
Berrogei kiloko zatuekin dabiltza. Bigarren txanda amaitzen ere ari geha eta emozioz beterik. Eseus! Erranbarra da, aizkolarin laguntzaiek ere kriston importantzia dutela, bereziki Rubenek, bere lehenbiziko lehiaketetan dabil eta kriston meritu dauke aizkola nola ematen dion, bere aizkolariari. Hoxeanen, Akia Felixek esperientzi gehiago dauke, bentaja hundirik atetzen. Venga, bigarren txandako bigarren enbarren Josean, animo! Aupo oier ere, txalo bat bileri, favorez! Aupo oier, azkeneko... Eta bigarren enbarrera! Hirugarren txanda hontan erranbarra da zakularintzat, bai talde bat eta bai bertzia, arpanin bakarrik korte bat inen dela. Ez dakigu zarreria edo lesioa den, baina bueno. Lesioagatik omen da eta bere partez ordezkoan Ebaristoari omen da Asierren partez. Beraz, Ebaristori ere txalo zaparra handi bat, azkeneko kambio hauen batikan. Talde gorriku kejatzen ari nivela handua dula ordezko, ez dakit.
Prest? Txuriak hasi. Aupa, oier! Hasi! Emozioz, hirugarren txanda honetan ere azkenekoan, kusiko dugu nork irabazten du. Aupa Zurine, azkeneko txandan. Nunca he visto un zurdo derecho. Korte bate, horreiku dezagun, arpanetan korte bat izango dela. Ordo Abaristore, favorez, txalo handi bat, hazen olatu teknika. Txapelore, kentzeko moduan da. Eta, orain bat, aizea jotzen zion aurpegian. Aupa biek! Aupa gorriak! Hasi zakoak! Quinquillo ahí, radar, cuidado, despacio. Aupa Gaitz, eta Aupa Ismael. Kamioan, haze aldaketa. Formula bat irudionek. Aupa Jon. Azkenekoan Adeiri, Diego ja hortzen da eta pikea, rebuzoan Diego. Halako abiaduran, elduen urtean plaza handiagoa. Aupa Bainak, derbia anaien artean, nor garbituko ditu platera gaur. Dale, Maggi! Venga! Azkeneko txandan bi aizkolariak. Josean alde batetik, talde txurian. Oier Cañamares bestaldetik, talde gorrian. Etxeberria, Cañamares, Etxeberria. Ea! Azken esfortzuetan biak.
Aupa Oier eta aupa Josean. Azek planta biek ere. Apostuak, publikoak batzuk txuri, beste gorri, korredorean falta. Azkeneko enborrian Josean. Aupa Oier. Ben azkeneko txaloak, animoiek, biendako. Josenek buelta mandu eta azkeneko tronkoaren erdian. Oierrek pixkoz gehiago baino. Biak ere bikaina idie. Azkenean gorriak txapeldu, txalo zaparra da Josean ere bai, azkeneko lanetan. Aupa Josean! Aupa eta bertze bat! Eta txalo da dene favorez! Bueno, honekin kombinada akitu dugu eta orain bigarren fasera pasatuko gara. Motozerran lehiaketare badaukigu urtero bezala. Aurten gainera erranbarra da Enrique Jaukikoan azkeneko urtia dela errandu, nik ez du sinesten. Bino bueno, orain dela 25 urte hasi omen zen, mende laurden bat ja. Eta, bueno, prestatzen duten bitartin, anekdota do gauza batzuk kontatuko txugu eta sorpresa txiki bat ere badago, así que favorez, denak kieto jarrita, eta nahi izan ez gero, gehienez ere txosnara buelta bat. Nik eranen dut, jaz zuzenin eta bajatu besua, Vale? Ezker pixkot, gesigo, prest, ja! Milko orau, vale! Cambio! Lehenbiziko talda, gorri! Prest erratekin zuek, iniciatu uni cuerda, ezker, metro erdi bat, ezker, prest, espera, espera, que hay presión. Usando de la guatiga.
Ditu soka pixko eta zier, hoi da, horre bai pres, eskuin, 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 gehiago, gehiago, 20 zentimetro, gehiago, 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 pres, ja! Kontu, Zuria, kontu, kontu, segio, hoi da, emozioz beterik tiraldia, kontu, Zuriak hasi diren lanean, kontu, badoaz, poliki Zuria bere lanean, kontu. Hemendik Irlandako mundialera, bai, Euskal selekzioa. Tira! Y nos dieron las 6 y las 11. ¡Sélgame! ¡Segui! ¡Vale! Hace polako tiraldia, txalo berezi bat, zaparra laundi bat. Eskuak elkarri eman mesedez, tiraltasuna nagusi. Bueno, eta orain bai, motozerran probaekin pasatuko gara, aber prestatzen zuen, eta aurrera. Tú que eres Belarri Motxa, Enrique, igual me entiendes, sí. Hemengo gizon honek, oain dela 25 urte, ni oain ere baino, aur mukizuan nintzen, ja hasi zen motosierrekin, eta egon da 21 urte, mozten. Has estado 25 años cortando y dándonos la brasa en estas herriquirolas, algunas veces ganando, otras veces perdiendo, empezando con las leyendas de Esteban Arane, Martín Alzubier, pasaron luego el difunto Pello Ibargaray, han pasado Mateo, Juan José y un montón más. Les has dado guerra a todos. Algunas veces hemos ganado, otras veces hemos perdido. Ya sabes, los deportistas de alto rendimiento, Enrique, no siempre podemos ganar, ¿eh? Y bueno, como detalle, los jóvenes también este año queremos agradecer, después de 25 años dándonos la guerra, pues daros una pequeña placa en recuerdo de todos y en homenaje para ellos. Entonces, de parte de los jóvenes, por favor, que algún voluntario salga con la placa a darle a Enrique este detalle y luego te voy a hacer una pequeña emboscada, Enrique. Así que te voy a preparar 2 preguntas y me vas a tener que decir la respuesta antes de 3 segundos, ¿vale? Entonces, por favor, los jóvenes, algún joven con la placa, por favor, un fuerte abrazo. Lo voy a dar yo y un fuerte aplauso de parte de todos. ¿Qué prefieres, que te dé yo o la hermana la placa? Prefieres la hermana, ¿no? Ya, yo también. Pues bueno, le doy a favores, como hay tu placa o Enriqueri, jóvenes. Eskerrik asko, Enrique. Y en casa del herrero, cuchara de palo. Erraten den bezala. Y antes de alargar todo, Enrique, 2 preguntas con el compromiso que respondas antes de 3 segundos. En estos 25 años, el mayor rival que has tenido en motosierra. Pello. ¿Qué Pello? El Ibargaray, Pello Belza. Bueno, y la segunda pregunta, el año que viene, en esta hora, este día, ¿qué hostias vas a hacer? ¿El qué? Y nada más. Bueno, pues esperemos que te sigamos viendo aquí durante muchos años, dando guerras y no es jugando, ayudando. Un fuerte aplauso para todos. Eskerrik asko. Arrancamos las motosierras.
esto ha sido una inocentada y es por alargarte un año más aquí con nosotros, así que el año que viene tendrás que volver a dar guerra. Bueno, eta honekin, heldu da momentu esperatuna, batzun karteran dako espero dut, inbertsorik handina intzuena berriko bestetan oan heldu da resultatukin. Orduan, a ver, ya que Enrique omendu dugun, politxe izanen zen, bitako bat, amets edo xabat, etortzia zenbaki atentzera zozketakoa. Nor heldu da? Bien. Venga, bien. Niño, paper bat, Venga, txalo zaparra da bat. Eta orain inbar duzena da, eskuakin nahaztu paper guztia. Vale? Nahasi ongi. Jamón ibérico pata negra. Eta orain, bitako batek bakarrikan hartu behar du paper bat. Ametxek ate du, ate gotiola papera, erakutsi deneri ikusi duzue? Bai, ahitzongi. Eta oan, xabatek erramar ditu agertzen dien zenbaki. Ze agertzen dien? 0, 0, lau, 4, 9, ta hiru. 400 eta 493. 400 and... No jodas. Ay, casi. Te han faltado solo 3 números. A ver, gorda. ¡Guluche! ¡Chalo zaparra da bat! ¡Chalo zaparra da gulutxeri! Bi musi tokatu zaizkizu. Una cena romántica de los dos, Gulutxe. Ya vengo yo a casa y luego nos quedamos. Vale. Bueno, txalo zaparra da bat, deneri. Eskerrik asko bertze urte batez zortzeratik deneri. Eta oan azkenik, kirolari guztik hemen argazki bat egin dugu, jainkukin eta listo, bertze guztik zapatilla gastatzera dantzatzen. Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.